Gaurkoan San Martzialetara begira jarriko gara, hain zuzen ere, aurtengo San Martzialetan telonero gisa ariko diren taldeen inguruan arituko gara datozen minutuetan, hain zuzen ere Folkesi taldea arituko gara, eta horretarako Beñat Perez Peña talde honetako abeslaria izango dugu gurekin, aurtengo San Martzialetara begira zer prestatzen ari diren kontatzeko beraz. Lehenik eta behin azaldu iguzu, Beñat, nolakoa da San Martzialetako publikoaren artean egotetik, estenatoki gainera egoteko pausu hori ematea? Egia esateko ez dakagu hitzik oraindik ez dugu sinesten, erabat eskertuta gaude Irungo herriari eman diguten botoengatik, emandako apoiarengatik, azkenean gu naiz eta talde txiki bat izan, errekorrido gutxikoa, gure talde azkenean 3 urte sortu genuen, eta egia da, kontzertu asko eman ditugula Irungo inguruan eta hola, eta poliki ezagutaraztea eman garela, baina ez genuen espero alako jasoketa eta hainbeste boto irabazi izana, eta oraindikan sinistu gabe, así que gu azkenean urte askotan ibiliak gara ja justo eszenatokiaren azpian San Martzialetaz gozatzen, eta baita ere, bere momentuan eduki genuen kontzertu bat duela gure hasieratan Urdanibia plazan baita ere, baina nolako kontzertu baten, alako emanaldi bat ematea, ez dakagu hitzik. Así que erabat, hori nik esango nuke, oraindikan sinisten. Bale, Beñat, eta konta iguzu, nolakoa izan da, teloneroak izatera iristeko, jarraitu duzuen prozesua edo ibilbidea? Gu Folkesirekin normalean udan izaten da kontzertu eta emanaldi gehien ematen ditugun garaia, eta horretarako aurretikan barne lan asko egiten dugu, batez ere hori udaletxeekin kontaktuan jarri, tabernekin, baita ere, erakunde desberdinekin, eta sare sozialetan ere oso aktibo egoten gara, eta azkenan horrek bere fruituak ematen ditu, eta poliki-poliki kontzertuak sortatzen ematen dira, esaterako aurreko udan, esango nuke izan zela gure udari potenteena, 12 bat kontzertu eman genituen 3 hilabetetan, eta gero uda hilabetero ematen ditugu kontzertu pare bat, eta horrekin azkenean poliki-poliki ate joka ibili, suertatu zitzaigun hemengo lehiaketan parte hartzeko aukera, eta hola izan zen. Horixe da, San Martzialak hitzordu bereziak izaten dira batez ere Irungo taldeentzat, ez? Orduan imaginatzen dut bertan jotzeko aukera izatea, berezia izango dela zuentzat, eta gainera hori jakinda Iruko jendearen babesa jaso duzuela bozketan. Hala da, gu azkenean Irungo kontserbatoriotikan ateratako lagun talde bat gara, danak musikariak, baina bakoitza bere estiloan, eta ikusi genuen lehenengo momentutikan salto bat eman nahi genuela, zerbait profesionalagoa, zerbait gure estilora egokituta zegoen emanaldi bat egitera eta hola, poliki hasi ginen tabernatan jotzen, gero azitzen poliki, baina batez ere hori Irun inguruan egin izana, ikusten da azkenean horrek ere bere fruituak eman dituela. Eta guk uste baino jasoera handiagoa izan dugula. Horixe da. Oraindik maiatzan gaude, baina ia da jendea San Martzial gogoz dago. Konta iguzu, spoiler handirik egin gabe, zer prestatzen ari zaurete aurtengo San Martzialetarako emanaldi horretarako? Emanaldi honetarako gure repertorioa latzen ari gara erabat, azkenean guk abesti asko egiten ditugu, eta depende zer emanaldirako gure repertorioa egokitu egiten dugu, eta badakigu kontzertu hau dinamikoa izango dela, batez ere oso denboralditik eta hola oso dinamikoa izan behar da, orduan gu bakutsi gora bera sartu ditugu gure repertorian ditugun abesti ezagunenak, azkenean badakigu Urdanibia plazan adin guztitako jendea egongo dela, naiz eta gu gure estiloan, hori folk estilo irlandes hori, baita ere euskal folkarekin eta gaztelaniako folkarekin ere fusionatu nahi dugu, eta hortikan nik uste dut eukiko ditugu abesti aski ezagunak dienak, eta jendeak asko gozatuko dula. Horixe galdetu behar nizun, nola definikotuko zenuketen zuen soinua, ez? Ezagutzen ez zaituzten horientzako, zein da Folkesiren soinua?
Vale. A ber, folkesi, lehenengo momentutikan sortu genunean, laukote originala, bazkenean gu nahi genuna zan, erreplikatu Irlandan egiten den musika estilo tradizionala, normalean izaten dela gitarra bat, biolina, txirula bat eta ahotsa, edo instrumentu, perkusiozko instrumentuak, paf batean jartzen diala, garagardo pare batzukin, eta Irlandako melodia tradizionalak, bai abestuak eta bai dantzatuak dianak, hori erreplikatu. Eta guk egin duguna izan da, Irlandako estilo hori Euskal Herrira ekarri, eta hemen dakagun folk estilo hain propio honekin nahaztu. Esaterako guk referentzia asko hartzen dugu The Pogues, taldetikan, baitare Gwendal, The Chieftains, Irish Rover, eta honea ekarrita, ezinbestekoa den gure sorotan bele, hain maitatua duguna, Celtas Cortos, Mago de Oz, eta hori dana sartzen dugu gure estiloan. Eta imaginatzen dut, taldea sortu zenutenetik, bilakaera bat egongo zela, ez? Azkenean esperientzia bilatzen funtzarete, kontzertuz kontzertu, eta gero esperientzia hori ere, kontzertua iristen den momentuan nabarituko dela, ez? Bai, esan da, 4 urtetan atzera begiratuta esango nuke hazkundea oso altua izan dela. Gu azkenean gehienok hasi ginenean ez genekien zertzan egia esan da talde bat eukitzea, salto profesional bat ematea, orduan asko ikasi dugu bidean zehar, bai estenikoki, bai musikalki, baitare teknikoki, ikasi dugu nola mugitu musikaren mundu honetan pixka bat, eta esango nuke hazkundea oso altua izan dela, hori hasiera baten gu laukote bat ginean, eta egiten genuna zan tabernako terrazatan kontzertuak eman, eta orain azken urteotan imaginatu ezin genizaken kontzertuak eman ditugu, Anoetan egon ginen jotzen, baitare inkluso Baionan aski ezagunak egin gara, baitare pabetan jotzen, jodegu baitare Madalenetan, aurreko urtean markatu aste nagusian, baitare poliki nik uste dut taldea azitzen joan den heinean, gure estilo musikala hobetu eginda, eta horretaz gain, esango nuke publikoaren jasoketa hori, publikoak emandako apoio hori azitzen joan dela, eta gure kontzertuak gerozetan handiagoak izan dira. Eta konta iguzu, telonero gisa ardura bat ere izango duzu, ez? Azkenean zuen atzetik talde ezagunagoa bat etorriko da, azkenean giroa berotzea arduratu behar zarete, ez dakit, nola planteatzen duzuen erronka hau, edo pixka bat estrategia erabiliko duzuen publikoa berotzeko edo animatzeko? Erronka polita da, gainean hor, eta gozategi, no? Gure txikitatikan parranda zale izan gehanak, edo festazaleak gehanak, gozategi erreferente gisa dakagu, gozategin egin ditugun kale jirak mundialak izan dira, orduan, bakigu erronka aski handia dela, bakigu jende asko etorriko dela, eta gu nola animatuko dugun, gu geu izango geha, gu gure estiloan, gure taldea oso talde hurbila izaten da, egiten ditugun abestiak baitare ezagunak dienez, ritmoak dantzatzera, ongi pasatzera gonbidatzen du, eta gero, hortako gaude estenatokian, publikoa animatzeko, publikoanekin kontaktuan jarri, eta publikoa sentitu dezala, benetan parrandarako, festarako gogo hori guk ekarri nahi dugu, guk esnatuko dugu Urdanibia plazan, eta etxeko lanak utzi eta gozategirentzako. Horixe, eta imaginatzen dut zuena bezalako taldeentzat garrantzitsuak izango direla horrelako egitasmoak, ez? Azkenean, herriko talentuari leku bat egiten diotenak, eta herriko jaietan, estenatokian, hori, bere espazioa eskaintzen dioten egitasmoak direlako, ez? Hala da. Alde horretetik nik esango nuke Irungo udalak apustu handia egiten duela bertako musika taldeei aukera bat emateko, animatzen ditut Euskal Herriko udaletxe guztiak berdin egitea, zeatik edozein herritan, herri txikienean ere
badago musika talento asko ez daudenako handikan ezagunak, igual ez dutenak lortzen aukera hori eukitzea ezagutarazteko edo gidagiritza bat behar dutenak musika munduan sartzeko. Gu zorionez egin dugun lanari esker eta hola lortu dugu txokotxo bat, naiz eta talde txiki bat izan, eta horretarako Irungo udalak apostu hori egitea hori benetan goraipatzekoa da. Eta konta iguzu, zeintzuk dira zuen planak, udaratik aurrera, esan dezakegu San Martzialakia udararen hasiera izango direla, baina gainontzekoan ez dakitia da kontzerturik loturik duzuen edo beste hitzordurik. Bai, justo orain, uda hontako jiran lanean gabiltza, batez ere hori udaletxe desberdinekin kontaktuan, ezin dugu handikan gehiegi esan, baina esan genezake, San Martzialetaz gain, gure hurrengo kontzertu handiena Errenteriako Madalenetan izango dela, uztailaren 22an, Niesineko plazan. Gutxi gora bera, hendikan ordua ez dakau finkatuta, baina seguraski gaueko 11:30 izango da. Errenteriko udalarekin ja kontaktu auki dugu hasieratikan, eman digute aukera kontzertu desberdinak emateko, aurreko urtean baita ere jo genuen Xenpelarreko plazan, Madalenetan, eta urte honetan berriro ere errepikatu ingo dugu, eszenatoki handiagoarekin, espektakulo hobeagoarekin, eta baita ere, errenteriar guztioi animatzen zaituztegu, errenteriarrak, irundarrak, berriro ere plazak betetzera, eta folkesitaz gozatzea. Eta zemezu bidaliko zenieke, Irunen emango duzuen kontzertu horretara juteko asmoa duen jendeari, ze esango zenieketen edo ze espero dezaketen haiek? Nik esango nieke, guk ematen dugun emanaldia momentu hortan, Euskal Herri mailan ikuskizun bakarra daola, gure estiloan, gure estiloan nahiko partikularra dela alde horretatikan, orduan segurazki ikusiko dutena oain arte ikusi zuten gauza badala, baina baita ere horrek keinu asko emango diote, esaterako hori, Euskal folkean ezaguna dienek aurkituko dituzte referentziak, Irlandar kultura gustatzen zaien aurkituko dituzte referentziak, eta hori gero dana nahastuta, festa giro batekin eta emango dugun emanaldiarekin, dudarik gabe ezin duzutela emanaldia, gure folkesiko emanaldia galdu, danoi animatzen zaituztegu kontzertura etortzea, eta gogoratu ondo pasatzera gatozela, San Martzialak diala, eta hortara, eurra ematera. Eta amaitzeko elkarrizketa amestuz, amaituko dugu, eta ez dakitola, amets handitan pentsatuz, munduko zein eszenatokiretan jotzea gustatuko litzaizueken, talde bezala edo zentzu horretan zein den zuen ametsa? Folkesik zer baldin badaka, da nahiko ameslariak gehala. Guk metak nahiko goian jartzen ditugu. Gure estiloari egokituta nik esango nuke gure ametsa dudarik gabe izango zala Irlandan jira bat ematea. Azkenean Irlandan gure erroak daude musikalki Dublineko pubetan, Galwayeko pubetan, eta alakotan egiten dituzten kontzertu hoien parte izan, San Patrizioko kontzertu egunean kontzertu bat ematea Dublinen izugarri izango litzake esaterako. Baina, bestela gu baita ere, gure taldea festival handitan ikusten dugu, eta gustatuko litzaiguke, handira amestuta, Binarroken estiloko festival baten parte izatea, hor, milaka pertsona gure abestik dantzatzen eta gozatzen ikustea, horrek ez duke preziorik eukiko guretzako. Amets honekin eta kontatutako guztiarekin geldituko gara behinat, eta hori, jendea animatuko dugu, Urdanibia plazara gerturatzera, betetzera, eta zuen musikaz gozatzera, beraz, mila esker. Eskerrik asko, bai.